gaur egun Otxandion bizian egoera badela, pues bueno, gaur egun ere gizarteak edo beste leku batzuetan bizi den egoeraren islada bardina, ez? Gaur egun bizi gara egoera ekonomiko eta sozial oso, bueno, aldakorrean, ez? Edo ezegonkortasun handiarekin bizi dugu gure egunerokotasuna, eta bueno, pues, Otxandion bizian egoera ere horren isla izan daiteke. Nik edo, bueno, guk esango genieke gaur egun edozein egon ahalko ginela horrelako egoera estu batetan, ez? Gutakoren batek gaur egun lana galtzen badu edo beste egoera esturen batetan baldin badago, ez? Bueno, pues, agian gertatu daiteke gure beharrizan oinarrizkoak asetzeko dirurik edo baliabiderik ez edukitzea. Orduan, bueno, nik esango nieke horretarako herria eta kasu honetan udaletxea helduleku bat izan behar dela, ez? Horretarako zerbitzuak eta horretarako lanean ari garen pertsonak hor egunero egongo direla eta bueno, zalantzarik gabe udaletxera jotzea. Gaur egun baditugu baliabide batzuk prest, ez? Horrelako egoera batetan edo egon daiteken pertsona bateri laguntzeko edo familia bateri laguntzeko, izan elikagai bankua edo bueno, baditugu ere horrelako almazen edo pisu batean pues eguneroko bizitzan behar ditugun gauzak, ez? Arropa, altzairuak, sukaldeko gauzak, eta gero ere udaletxean bertan ere gizarte langilea badago, astero etortzen dena, eta bueno, pues, beraren bitartez ere hainbat baliabide edo laguntza ere bideratu daitezke. Baitu, argi dago, azkenengo urteetan bueno, oso argi ikusi da eskaria eskaintza baino handiagoa dela Otxandion. Gainera, kasu askotan eskaintzen diren etxeak bakarrik salgai jartzen dira, orduan alokairuan oso etxebizitza gutxi daude, eta daudenak oso, kasu gehienetan behintzat, oso sarrak dira. Bai? Orduan, erreforma bat behar dute edo beste gauzaren bat behar dute. Bueno, orduan hori ikusita, alde batetik arlo pribatuan edo ideia izango litzateke edo bueno, bultzatu nahi duguna da alokabide, ez? Moduko eredu bat eta horretarako pues bueno, herritarrei batez ere ideia da informazioa eskaintzea eta jakitea, bueno, pues, momenturen baten euren etxea alokairuan jarri nahi badute, aukera hori badagoela, ez? Eta bueno, pues, informazioa bideratu eta zerbitzu horietara bideratu. Eta gero beste alde batetik arlo publikoan orain dela urte batzuk Eusko Jaurlaritzarekin sinatu zen akordio bat edo, eta bueno, akordio horretan planteatzen da alokairu sozialeko bizitzen eraikuntza Otxandion. Akordio horren gauzatzea hurrengo 10-15 urteetan egingo da, baina horren lehenengo fasea ja datorren urtean hasiko da. 2023 urtean printzipioz lehenengo fase, eraikuntza horien lehenengo fasea hasiko litzateke lehen hemen zine zarra zegoen lekuan. Orduan, bueno, pues, zentzu horretan ere hor etxebizitza publiko batzuk egongo dira alokairu sozialaren sistema horretan eskuragarri edo, ez? Bueno, Otxandioko herritarren batek edo bueno, Otxandion bizi diren familien oinarrizko beharrizanak asetzeko edo bueno, beste momenturen baten sortu daitezken beste necesidade edo beste beharrizan batzuk asetzeko nik uste dut bai aipagarria dela udaletxeak adibidez 11 lorerekin, baina baita ere beste eragile batzuekin batera gaur egun eraikitzen ari garen bidea, ez? Orain dela urte desente,
Otxandioko herritar talde batek ikusi zuen beharra, Otxandiora beste kultura batzuetatik edo beste herri batzuetatik etortzen ziren herritarrak edo familiak hartatzeko, ez? Eta hemen herrian sortzen ari ziren euren bizitza, euren bidean lagundu ahal izateko. Eta hortik apur bat jarraika, momentu batean Hamaika Lore elkartea sortu zen, eta berarekin batera ere lehen komendatu dugun elikagai bankua eta beste errekurtso asko jarri ditugu martxan. Elkarre ezagutzeko guneak, espazioak edo aukerak sortzea, aukera horiek edo espazio horiek ere zaintzea eta lantzea, aurrera begira.